Herri ordezkariak, nazioartetik heldu zareten aditu eta parte hartzaileak, gizarte eta ekonomiako ordezkari eragileak, herritarrak, lagunak, egunon eta ongi etorri Gipuzkoara eta Euskal Herrira. Ongi etorri etorkizuna eraikiz kongresura. Welcome to Gipuzkoa, welcome to the Basque Country, welcome to etorkizuna eraikiz Congress. Zuen baimenarekin, aipamen txiki batekin hasi nahi juzke nire hitzak gaur. Zuetako asko dakizuen bezala, orain dela 5 urte jarri genuen abian etorkizuna eraikiz egitasmoa. Erakundeekiko gizarteak agertzen zuen mesfidantza gainditu eta gobernantza eredu berri bat eraiki asmoz. Orduz geroztik, hasierako ideia hartatik abiatuz, garapen zabala izan du ekimen honek. Pixkanaka, pausoz, pauso, indartzen ari den errealitate sendoa da dagoeneko etorkizuna eraikiz. Egiari zor, momentu hartan, lankideren batek esan balit, 5 urteren buruan nazioarteko kongresu bat egingo genuela Kursaalen, mundu mailan erreferente diren hainbat adituekin, lankidetzazko gobernantzan egindako lana partekatu eta aberastu asmoz, ziur asko ameslaritzat hartuko nuken. Egia da, batez ere hasieran, zenbaitetan kosta egin zaigula gai honen garrantziaz jendea konbentzitzea. Ordezkari politiko batzuen gandik, axolagabetasuna eta indiferentzia ere jaso izan dugu zergatik ez esan. Baina zorionez, hemen gaude, eta topagune hau oso erreala da. Itzordu garrantzitsua da, mundu konplexu eta aldakor honetan, demokrazian sakontzeko beharraz sinetsita gauden denontzat. Politikagintzatik gizartera gerturatzeko alegin irmoa, egiturazkoa, egin behar dugula uste dugunontzat. Mugarri importantea, etorkizun eraikiz egitasmoa garatzen jarraitzeko, lankidetzazko gobernantza lurraldean edatzen segitzeko. Gipuzkoa aurreratuago eta kohesionatuago bat eraikitzeko. Mila esker beraz, Kursaal jauregian elkartu zareten guztioi. Modu berezian, zuen jakintza eta esperientzia zabala konpartitzeko eskuzabaltasuna adierazu duzuen adituei. Datozen 2 egun hauetan, etorkizuna eraikiz eredua, egindako ibilbidea, ikaskuntza, helburuak eta antolakuntza partekatu nahi ditugu zuekin. Transparentzia eta xehetasun osoz. Ondoren, zuen zuzenketak, proposamenak eta ekarpenak jaso nahi ditugulako. Ariketa zintzoa eta zorrotza izatea nahi genuke. Etorkizuna eraikiz bera ere alaxe izan delako. Hasiera-hasieratik, erakundeak gizartera gerturatu eta politiko publikoak elkarlanean garatzeko ahalegin zintzoa eta zorrotza. Gipuzkoako diputatu nagusi gisa, ahalmen eta kontzientzia guztiz bultzatutako prozesua. Hein handi batean, gainera, Gipuzkoar gizarteko oinarri anitz eta zabal batek bere egin duena. Desde la constitución del gobierno foral en la anterior legislatura, uno de nuestros objetivos estratégicos ha sido acercar nuestra institución a la ciudadanía, superar la brecha existente entre la política institucional y la sociedad. Más allá de medidas superficiales, queríamos generar en Gipuzkoa las bases para enraizar una nueva forma de gobernar, porque éramos conscientes de que, ante la magnitud de los desafíos que abordamos como sociedad, poco podemos hacer las instituciones sin el apoyo de la ciudadanía, sin la participación del tejido social y económico al que nos debemos. Así que nos pusimos en marcha, aprendiendo de otras experiencias a nivel internacional con la máxima determinación política. 5 años después, podemos afirmar que Etorkizuna eraikiz es una realidad que goza de una enorme vitalidad, que no tiene vuelta atrás, y que está transformando la relación entre la sociedad guipuzcoana y la Diputación.
Muestra de dicha vitalidad, en este último lustro, hemos impulsado conjuntamente 125 proyectos ciudadanos con la participación de más de 200 asociaciones, entidades sociales y económicas. 32 proyectos experimentales en el ámbito de los cuidados en materia de igualdad y el futuro de las empresas, entre otros. 9 centros y proyectos de referencia, todos ellos gestados mediante un modelo innovador de gobernanza colaborativa para afrontar los grandes retos de nuestra sociedad, como son el envejecimiento saludable, Adinberri, la ciberseguridad, CIUR, la nueva movilidad, Móvil, el cambio climático, Naturclima, la inclusión de las personas más vulnerables, Elkarrekin Lanean, el porvenir de nuestro idioma, Badalat, la creación audiovisual, Vídeo, la gastronomía del futuro, LABE, y la innovación social, Arantza Zulat. Instituciones, universidades, asociaciones del tercer sector social, empresas, agentes sociales y económicos, desde la colaboración hemos sido capaces de acordar y de desarrollar una agenda común en torno a los grandes problemas y desafíos de nuestro territorio. Casi 30.000 personas han participado en todas estas dinámicas y entre todos y todas hemos dado forma a un modelo propio de co-creación de políticas públicas. Siempre adaptando a Guipúzcoa a nuestra forma de ser y a las características de nuestro territorio. Un modelo basado en 3 premisas que son fundamentales, en mi opinión. Una clara orientación a la acción y a la experimentación. 2, una voluntad firme de construir una sociedad moderna con una economía competitiva y un territorio con el menor índice de desigualdades sociales de Europa. Y 3, una mirada puesta en el futuro. Globalizazioak egitura politikoen eraldaketarako gaitasuna nabarmen mugatu du. Herri baten edo komunitate politiko baten garapena egitura politikoetatik haratago beste egitura batzuetara, eragile ekonomiko eta sozial ugaritara baldintzaturik ageri da. Horrez gain, gizabanakoan oinarritutako konsumo gizarteen logika batean murgilduri gaude erabat, eta komunitate izaerak behera egin du. Gauzak horrela, espazio publikoaren garapen eta legitimazio baldintzak ezin daitezke egitura publikoetan soilik oinarritu. Egoera honek iraganean ezagutu ditugun gobernantza baldintzak gainditzera garamatza. Espazio publikoa, egitura publiko eta egitura sozialen saretze, anitzen bitartez birdefinitzera alegia. Horrela, legitimitate demokratikoan sakontzeko eta herri politiketan eraldaketarako gaitasuna irabazteko. Horretxek behar du izan lankidetzazko gobernantzaren helburua. Bere alakotasunean bizi gara eta espazio publikoan badirudi liskarra eta liskarrek eta epe laburreko begiradek bideratzen dutela ekintza politikoa. Gure proposamena bete-betean kontrako norabidean doa. Adostu ditzagun erantzun kolektiboko prozesuak. Heldu diezaiegun eraginkortasunez lurraldearen erronkei. Pandemiak berretsu du apostu egokia dela hau. Eta etorkizuna eraikiz da alegin partekatu hori bideratzeko bidea. Herritarren eta erakundeen arteko zubia. Helburu horretan aurrera egiten ez badugu, ondorioak larriak izan daitezke. Alegia, erakundeek eta herritarrek elkarrengan duten konfidentza berreskuratzea lortu ezean, geroa iluna izan daiteke. Bizi dugun garai honetako funtsezko eztabaida honetako hauxe baita nire ustez. Lankidentzan oinarritutako demokrazia, alde batetik, ala, bestaldetik, autoritarismoa. Gizartearekin zubiak berreraiki behar ditugu. Bestela, etorriko dira populismo xenofoboak, etorriko da autoritarismoa, eta kaltetuko dute demokrazia,
ezberdinen arteko bizikidetza demokratikoa bera. Aldarrikatu nahi dut, ezinbestekoa dela bide berria jorratzea, eredu partartzaile eta kolektiboak adostea, erakundetako ordezkarion eta herritarren artean. Bideak, berak bakarrik, modu zintzoan eginez gero, demokrazia indartzea eta sakontzea dakarrelako. Euskal erakundeok, aitzindariak izan gara, hainbat eremutan. Gizarte politiketan eta ekonomia berritzaile eta lehiakor bat sustatzeko garaian esate baterako. Eremu honetan ere, berritzaile eta aitzindari izateko parada dugu. Ez da, gure herriari egiten diogun ekarpena soilik. Europaren, beraren etorkizuna bideratzeko, eraldatzea auzian dagoelarik, gure alea jarri nahi dugu etorkizuneko Europa soziala, berdea eta lehiakorra osatzeko. Europaren balio demokratiko irmoak indartzeko. Eta bide batez, 2030 agendari eta garapen jasangarriko helburuei gure ekarpena egiteko modua. Amaitzera noa, baina aurretik aitortza eta eskerrona adierazi nahi dizuet, etorkizunarik izen baitan zuen alea jarri duzuen guztioi. Proiektu eta egitasmoetan edozein dela ere, partaide zareten guztioi. Aipatu ditudan lorpen eta aurrerapenak ez lirateke posible guztion partaidezari gabe. Ez gaitezen ordea, honetan geratu. Jarrai dezagun, are eta gehiago elkarlanean. Etorkizun hobe baten alde, gizarte justuago eta demokratiko baten alde. Ameskeri gabe, baina guztion artean etorkizuneko Gipuzkoa amesten eta eraikitzen. Gipuzkoa, Foru Aldundiak, Gipuzkoako Foru Aldundiak alegin horretan jarraitzeko konpromiso zintzoa du. Humiltasunez, baina buru belarri. Ziur naiz, etorkizun eraikiz kongresuak bultzada garrantzitsua emango diola alegin partekatu honi. Mila esker guztioi.